1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Jau, zer modu zaudete behalde horretan? Bai, ondo entzun duzu ez zuek behan, eta gu goian, goia joko du gaurkoan Debagoieneko herrien arteko trivial epikeak itsasmailatik 472 metrotara gaude, bai, ondo entzun duzu Gipuzkoako herri altuenetariko batean izango gara. Oraindik ez duzue, non gauden asmatu? Lasai, hau ez da eta gaurkoan trivial pikean izango ditugun galderetako bat izango, beroketak egiteko erabili dezakezue. Bueno, pista bat edo beste emango dizuet. Hemen, errekreazioak egiten ibiltzen dira askotan, behin baino gehiagotan egiten dituzte urtean zehar, eta urtean behintzat Santander rukitua duen paella ere gastatzen dute. Zer, oraindik ez duzu asmatu non gauden? Egia da hemen goi hontan haizeak gogor jotzen duela, eta ez dakit haize horrek ez dituen bertako herritarrak pixka bat zoratu. Barkatu eta barkatu. Ez dakit zer pasatzen zaidan batzuetan, belarri ostean horrela sentsazio arraroren bat izaten dut, baina gu gurera. Asmatu duzue dagoeneko Debagoieneko zein tontorretan gauden gaurkoan? Bai, hori da, Elgetan gaude. Edo Elgetan, Nekane, Montero, badakizu eta horrela hitz egiten dutela. Euskalki ezberdin erabiltzen dugu, baina ez dakit hori arazo izango ote den, uste dut ezetz, elkar ulertuko dugula. Beraz, zuek prest baldin bazaudete, gu ere prest gaude, ondo etorriak guztiok, hastera goaz. Hementxe, gurekin jolasean aritzeko prest, hementxe Elgetaren alde dena eta gehiago emango duzu, eta galderaren erantzun asmatuz gero, punto bat emango diozu Elgetari, Vale. Prest zaude, ezta? Prest. Elgeta eta inguruak herriak ezagutzen dituzuzuk. Bai, gutxi gora bai. Gutxi gora bera bai, ezta? Ongi, ze hori baliagarri izango zizu, gaurko galderari erantzun zuzena bilatzelako orduan. Zein bi erbitu mugakide iparraldean Elgetak? Bat izango zen Eibar da bestia Bergara. Eibar eta Bergara, seguru zaude? Bai, seguru zaude. Horixe markatuko dugu, ikusentzuleak ere, egin dezatela beraien apustua eta berehala, jakingo dugu, asmatu duzun edo. Eskerrik asko, ondo segi, arte agur! Hementxe, gurekin jolasteko prest, Debagoieneko herrien arteko trivial pike honetan, eta badaukagu zuretzako galdera bat Elgetaren inguruan zerikusia daukana. Asko dakizuzuk herriaren inguruan? Zeo zer. Zerbait bai, ezta? Zerbait horrek segur nago lagunduko dizula gaurkoan galdera erantzuten. Hauxe da egokitu zaizuen galdera. Nola du izena umeentzako Elgetan egiten den mendi lasterketak? Antxumen lasterketa? Seguru zaude? Ez dakit, izan leike? Izan leike. Askotan pentsatu gabe esaten ditugu gauzak, baina pentsatu egin behar da, asmatzen baldin baduzu Elgetak puntu bat irabaziko duelako, zure eskutik eta bestela bat gutxiago izango du, Niko ere esango neban. Antxumena. Galdera ingo dizut eta orain zuk esaten duzuna markatuko dugu erantzun bezala eta ikusiko dugu zuzena den. Nola du izena umeentzako Elgetan egiten den mendi lasterketak? Antxumen lasterketa. Oso ondo, markatuko dugu zergatik da antxumena. Badakizu? Antxumena. Zergatik den. Horrela delako, ez da izen hori daukalako, ez da? Bai, oixe, oso ondo, horrela markatuko dugu eta ikusiko dugu asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko ondo zuri. Eguerdion, galderatxo bat erantzungo. Samurra, Erantzungo gaizu galderatxo bat, samur. Barkatu, galderatxo bat erantzungo gaizu. Ez dakizuek ikusi dituzuen Elgetan gazteak, ero gurekin jolasteko prest dauden herritarrak, denik ezetz esaten digute. Elgetarrak etxita daude, ez dute Debagoieneko herrien arteko trivial pikea irabazi nahi, zail ikusten dute, rankineko postu hon bat lortzea, kikilduta daude, bate daki. Guk alegin egingo dugu eta aurrera jarraituko dugu, herritarrak parte hartzera animatzen diren. Ez dugu inorre jango, Hau ondo pasatzeko besterik, ezta? Beste parte hartzailea baten badaukagu, Elgetaren alde dena eta gehiago emango duzuzuk. Bai, hombre. Hombre, Elgetak irabaziko du Debagoieneko herrien arteko trivial pikea? Espero baietz, ez? Espero baietz. Zuk zure aletxoa jarriko duzu irabazi dezan, ezta? Oso ondo. Elgetaren inguruan asko dakizu? Eta Elgetaren inguruko kantuen inguruan? Ez asko. Ez asko. Basail egongo da Elgetaren inguruan puntua lortzea, Hemen daukagu zuretzako trivial galdera. Zein musikari ezagunek du Elgeta izeneko kantu bat? Bidea.
Ideik ez, horrela ez da talde berri horietako bat, edo talde moderno bat, euskal tradizioarekin lotura daukan musikari bat bada. Bota bio triplia baina... Bota. Mikel Laboa, esanek igual. Mikel Laboa, triplea eta agian, kanastan saskibaloi baloia sartu ere bai, ez dakit zergatik esan duzu Mikel Laboa. Ez dakit esan duzu tradizionaletik jotzeko edo, eta burura etorriatan lehenengo. Gero, herritarrak esango dute ez dudala laguntzen Eskoriatzan ez den beste herrietan. Ikusten duzu bezala laguntzen dudan, hori bai, ez dakit asmatu duzun edo ez, Hori markatuko dugu erantzun bezala, eta ikusiko dugu. Puntua galdu irabazi baduzu ondo eta galdu baduzu, gero? Ez dakit, bronka igual. Bronka etxean, kalean, bate dakin hon. Eskerrik asko, segi humoretxu eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Ikusentzuleok argi gelditu dadila eta ez dut inungo kexarik nahi, zaituztegula laguntzen esaten duzuenean, Guk ez dugu tramparik egiten, beti gaude laguntzeko prest, eta argi gelditu dadila beste behin hirugarren denboraldi honetan ere bai. Eskoriatzarra izan arren, Eskoriatzarrei gutxien lagundu diedala, gainerako herrietan gehiago lagundu duteta. Argi gelditu dadila, iru duzue? Horreko galderan zer nolako pista bota dudan, ezta? Hendik ez dugu esan asmatu duen edo ez, baina laguntza behintzat gurea jasotzen duzue. Beraz, ez kexatu. Ez dut txintik erantzun nahi, hementxe beste lehiakide bat prest daukagu gurekin, Elgetaren alde dena eta gehiago emango duena, eta zuretzako badaukagu galdera bat. Prest zaude? Bai, prest. Burua hortxe bixi eta martxan jarri, eta hoxe da galdera. Zer egiten da Elgetan, aratustea, karnabalak, inauteriak iragartzeko, badatozela esateko? Babakotxoa. Nola barkatu? Babakotxoa. Koko batxoa. Koko batzea, ezta? Zuk eginda daukazu hori noiz bai? Bai edo ez? Ez. Ez, ezta? Hemendik aurrera egingo duzu. Horixe da erantzuna, berehala, markatuko dugu, ikusiko dugu asmatu duzun edo ez, eta eskerrik asko, Gurekin jolastearen eta adi Elgetarrak agian puntu lortu duzu eta. Eskerrik asko. Agur. Hementxe beste lehiakide bat ere prest, Elgetaren alde dena emango duzuzuk, ezta? Bai, noski. Zure responsabilitate handia daukazu, puntu bat daukazu eta asmatzen baldin baduzu galdera zuzen, Elgetak puntu bat izango du, eta bestela Debagoieneko herrien arteko trivial pikean, Elgeta puntu bat gutxiago. Zer nahiago duzuzuk? Irabazti. Irabazti, ezta? Puntua lortzea. Hauxe, Elgetako mendiak eta ezagutzen dituzuzuk? Bai. Baina zuk ezagututa ez dugu hemen aurrera egingo, Debagoiendarrek ezagutzen dituzten ere ez jakin nahi dugulako. Eta hauxe, gaurkoan jolaserako zure galdera. Zein da Debagoiendarrentzat Elgetako mendi ezagunena? Seguruen intxorta. Bertakoendako eguarbitza izan da, baina Debagoiendarrendako intxorta izango da. Zergatik uste duzu? Izena gaitxik, ero, historikoki be izan dalako, bestia baino apurtxo bat gehiago. Hortxe esan duzu izena, baita arrazoitu ere, ikusiko dugu asmatu duzun edo, eskerrik asko. Gero arte agur. Hementxe beste lehiakide bat prest, lanean jotazu, egin dugu zurekin hemen lanean zabiltzala topo, ezta? Bai. Eta lanean bai, baina atxeden hartu duzu gurekin jolasteko. Bai, pizkatxo bat. Pizkatxo bat, oso. Elgetaren alde dena eta gehiago emango duzuzuk? Bai. Bai, ezta? Elgetaren alde puntu bat lortuko duzu, guk egindako galderari erantzuna jartzen baldin badiozu, ados? Oso ondo. Badakizkizu hemen inguruko mendateak eta zeintzu diren? Intxorta, Erleia, eta Karabieta. Hiru horietako bat da gure galderaren erantzun zuzena. Ados, hauxe da. Nola du izena Elgeta, konfunditu egin naiz. Nola deitzen da Eibar eta Elgeta banatzen dituen mendatea? Karabieta. Seguru zaude? Bai. Ez duzu bi aldiz pentsatu, Ez. Hori izango da erantzun zuzena, zuk uste duzu? Pentsatzen duzu baiet. Horixe markatuko dugu orduan, ezta? Eskerrik asko gurekin tartetxo bat hartu, jolasean ibiltzarren da segi fin, lana bukatu, eta egunaz gozatzera. Eskerrik asko? Agur, eskerrik asko, Zu, ez dakiz zera izaidan pasatzen, lehen galdera egiterakoan, galdera astu zait, beste galdera bat egiten hasi naiz, nire izain zinakin eta dena hain ongi prestatu dakartzen dudan, ez da izango hor batzuetan, hemen barrutik ateratzen zaidan zu horretatik ateratzen den deabru hori ibili dela ni zirikatu nahi. Ez dakit, zuek ikusten baldin baduzue, abisatu, mesedez. Hementxe, gurekin jolasteko prest zaude, Elgetaren inguruan galdera bat badaukagu. Elgetar asko ezagutzen dituzu?
Ez, Ez. denbora Ba, gitzi. guk Elgetar ezagunen inguruan galdetuko dizugu, baina Vale. laguntza emango dizugu. Lau izen emango dizkizugu, eta zuk esan behar diguzu, Venga, vale. nor ez den Elgetar ezaguna zure ustez. Vale. Vale? Agian entzun dituzu izen horiek, eta agian bakarren batera ezagutu. Hauek dira izenak. Aritz Gallastegi, Jose Luis Elkoro, Aitor Elkoro, edo Patxi Uribarren. Lau horietako nor ez da Elgetako ezaguna, 3 Elgetako ezaguna dira, bat ez da. Ez dakit. Ba, hausaz, Ez dituz bat ezagutzen. aukeratu. Bat aukeratu. A Agian ber, asmatuko duzu. azkena. Jose Luis Elkoro, Aitor Elkoro edo Patxi Uribarren. Nor ez da, azkena esan duzu. Patxi Uribarren ez da. Ez da. Seguru, ez da? Bai. Bai. Morixo markatuko dugu erantzun zuzene bezala, eta ikusiko dugu zuzena den edo ez. Horren aldeko apustua egin duzu. Besteak agian, ba entzun dituzu edo ikusi, ez da? Bueno, bai. igual behintzat. Behintzat. Eta bestela kalean ikusiko dituzu edo jakingo duzu, agian batzuk bizi ere ez dira egingo gaur eguneta. Eskerrik asko gurekin jolastearren, eta berehala ikusiko dugu, asmatu duzun edo ez. Ondo segi, agur! Hementxe, gurekin jolasteko prez, ura daramazu alboan, baina gure galderaren protagonista Garagardoa izango da, Vale, ba, eskutatu, bai. Hemen Elgetan egiten dute Garagardoa, eta gurekin jolasteko Elgetaren alde puntu bat lortzeko, hauxe da gaurkoan jolaserako zuri egokitu zizun galdera. Nola du izena Elgetan egiten den Garagardoak? Lasai, nik emango dizkizut lau Vale, aukera, eta, ok. Baobir, boaber edo baonber. Azkena. Azkena, baonber, seguru zaude? Bai. Bai, berriz izango dizkizute, nola du izena Elgetan egiten den Garagardoak. Baobir, baober edo baonber. Lehenengoa, baobir. Bai. Bai, zergatik? Bastakit. Hori izen delako buruan gelditu zaizun orain, ez da? Bai. Oso ondo, asmatu baduzu, badakizu Elgeta puntu bat irabaziko duela, eta beste bat gutxiago izango du bestela, Vale. Ez baduzu asmatu? Ba, hori da. Berdin da, ez da, hemen bai. umorea eta parte hartzen delako berdin da, garrantzitsuena. bai. Oso ondo, baobir, markatuko dugu erantzun bezala, eta ikusiko dugu, asmatu duzun edo ez. Eskerrik asko, Vale, gero arte, bai. agur! Eta hemen txeguk saioan aurrera ingo dugu eta badauzkagu hemen beste bi parte hartzaile, zer gelditzen zaigun, beti bezala argazki bat erakusten dugu, herriko eraikin bateko leio bat, hain zuzen ere gu, leioetan, hortxe ibiltzen garelako bixi begira, eta zuentzako badaukagu Elgetako leio bat. Elgetako eraikin guztiak nolakoak diren badakizu zuek? Bai, bueno. Bai? Bueno. Bai, zenbat eraikin daude hemen ezberdinak? Asko. Asko, udaletxea, eliza, etxeak, asko, ez? Denak dominatzen dituzu zuek? Bueno. Bueno, nik erakutziko dizuet, lehenengo ikusentzulei erakutziko diogu hemen, ez dakit hor ikusi dute, baina bestela pantailan ikusiko dute, eta orain, zuei erakutziko dizuet leio hau, eta zuek esan behar didazue, Elgetako zein eraikinetakoa den leio hau. Kulturretxekoa. Seguru zaudete? Ez duzu ere jegi pentsatu, Batzuetan pentsatzen dugu gutxi eta botatzen dugu erantzun bat eta ez da zuzena izaten. Eta beste batzuetan alderantziz, lehenengo etortu zaigun hori izaten da erantzun zuzena. Ui? Hortxe. Seguru zaudete? Eta nun dago, kulturetxea hemen? Hor atzean daukagu. Uste duzu hori dela? Joan begiratuta etorria gara hori, Eraman, mugikorra. Begiratu hori den. Seguru zaudete? Bai. Hori da, ez? Bai. Bueno, Morixe markatuko dugu erantzun bezala, zuek esan duzu kulturretxea, ezta? Ba, ia asmatu duzuen eta leio honen erantzun zuzena kulturretxea den. Eskerrik asko bikote. Agur? Agur. Eta ikusten duzue mikrofonoan hementxe badaukagula dir egiten duen gure izarra. Izan ere, gure saioan galdera izarrak erronka bat ekartzen du eta erronka horrekin poltsikoa betetzeko aukera ere izaten dugu. Hemen bisi-ibili jolasean arituta ikusten duzue, kasu honetan Elgetan gaude eta Elgetako udalaren eskutik 50 euroko hementxe bonua badaukagu gurekin jolasera animatzen diren horiei poltsikoa betetzeko emango dieguna. Izan ere, bertako komertzioen alde bisi ibiltzen gara gu ere bai, eta bertako komertzio denda tabernetan elkartrukatu ahal izango dute gurekin erronka hau egitera animatzen direnak. Gainditu edo ez, badakizue parte hartzea izaten dela garrantzitsuena, eta gurean ere horixe da egin beharrekoa. Parte hartzea, hementxe bi laguntxo badauzkagu gure erronka gainditzeko prest. Gaindituko duzu ezuek? Bai. Uste duzu baiet? Bai. Elgetaren alde eta 50 euro eskuratzearen alde dena eta gehiago emango duzu, ezta? Bai. Bai. Urduri zaudete? Piskat. Pixka bat bai? Bai. Baina lasai, egingo dugu horrela ez dakit arnasaoz hartu, bota urduritasunak entzeko, Bale.
Oso ondo. Gure gaurko jolas honetan, erronka honetan, oraindik ez dizuet esan eta, bate gorputza erabili beharko du eta besteak burua. Nork erabiliko du gorputza eta nork burua? Ni gorputza, Bai? eta ni burua. Burua, oso ondo. Zu argia zara? Bai. Eta zu gorputz espresioan onena elgetan? Ez, onena ez. Baina alegina egingo duzu, ezta? Bai. Bueno, hain zuzen ere ikusentzuloak asmatuko zenuten da, mimika, erronka izango dutela gurekin elgetan dauden parte hartzaile hauek. Bate gorputza erabilita zerbait irudikatu behar izango du gorputz espresioarekin eta besteak burua erabilita asmatu behar izango du, zer den, adierazi nahi dion hori. Beraz, etorri nirekin isilik, tapatu belarria hasi, horrela tetuti ezentzuteko, Etorri nirekin, etorri, eta nik esango dizut belarrira zer egin beharko diozun, bale? Gaurkoan, ogibide bat asmatu beharko dugu da. Lan baten bueltako mimika egin beharko du. Ondo entzun duzu? Bakizu zer den, ezta? Oso ondo. Utziko dizut mikrofona zuri ez berari emango dio, zuk ezin duzu hitz egingo gogoratu, tranparik ez, Orduan, zuk orain mimika egin beharko diozu zure lagunari, eta berak asmatu egin beharko du. Etorri hona, jarri distantzia horrela pixkatxo bat, jazta, Hartu zu mikrofona, eta ia, zer moduz moldatzen zaren 50 euro hauek, eskuratzeko mimika egiten. 1, 2 eta 3, ja. Ogibide bada, lan bat da. Baten du hegazkineko azafata horietako bat, hemendik, handik, bestetik. Erraza da, Erraza da. Egin lan horretan prozesua. Nola da prozesua? Hasi zara, lehenengo zerbait egin behar da. Okina. Zergatik esan duzu hori? Lehenengo masia itzen, eta gero laban sartu da. Laban sartu duzu? Baina zuk ezin zenuen hitz egin, zer esan dugu? Orduan, zuk uste duzu okina dela, zergatik? Azaldu lasai. Lehenengo indau masia, Bai? da gero indau, sartu hau laban, da seinale hau da lehenengo arutz, eta karnasixan da oso gixak eta bebai, da gero arutz, behan dendan be dause ogixak. Ondo ibili zara orduan, bizi eta argi guk ez dugu lertu oso ondo alde batera bestera pentsatzen genuen hegazkineko azafata eta laguntzaile horiek bezala ibili zaretela, baina argi eta bizi ibili zarete bikote etorri, txalo bero bat, zuentzako oso ondo asmatu duzue, eta orain onena, 50 euro hauek Elgetako udalaren eskutik zuentzako. Non trukatuko dituzue, zertan erabiliko dituzue? Hartu zuena dira eta. Ez dakit, tabernetan eta. Tabernetan eta? Oso ondo, partekatuko duzue zuen lagunekin ere bai? Bai. Bai, ezta? Bueno, bikote eskerrik asko eta segi ondo. Agur? Agur. Kostata baina Elgetan ere jarri diogu. Gaurko trivial pike honetan izan dugun galdera bakoitzari erantzun bat. Zuzena den edo ez? Bate dakizuek ere, galdera bakoitzarentzako erantzun bana apuntatu duzue, argi, ia bisi ibili zareten ikusteko ordua iritsita. Hemen, gaurkoan, trivial pike honetan izango ditugun galderen erantzun zuzenaka. Eta ostean, Elgeta rankingeko zein postuan dagoen ere jakingo dugu. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Bezo zabalik hartu gaituzte Elgetan ere bai, barkatu, Elgetan.
Eta gaurko lanak hemen bukatuta, zure herrira joango gara. Hortxe galdezkari zarete zein herritara joango garen, bueno, Einstein ez dago izan beharrik, kasu honetan, ez dizuet aurreratuko aurrekoetan ere ez dudalako aurreratuko, baina jakingo duzue, Debagoiena 9 herrik osatzen baldin badute, bakarra ez dugu oraindik eta zapaldu. Beraz, laizter izango gara, zure alboan joan, pentsatzen, zuek egin ditzakezuela trikimailuak, pikeak, trikimaneje guztiak egin ditzakezue rankina badakizuelako nola dagoen, gainerako herritarrak nola ibili diren, eta zuen eskuetan dago, garaipena zuena izango den, edo ez, beraz, bili, bagoaz eta Zuitza aldera. Eta hor pista bat bitartean, bihurriak izan neurrian, eta ondo segi. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3.